Lilura sortzen dute, lilura horrekin trafikatzen dute, kantuaren lilurarekin trafikatzen dute, ibiltariak dira, azken 3 urteetan ibili direlako, 150 agertokitan egon direlako, ibiltariak, eta nomada, gauza berbera da, baina ez daude toki batean, ipurdia, eserita, aulki batean, baizik eta beti hor adrenalina hori horren beharrean, ez da, sortzen duena, publiko bate egotea aurrean, horrek sortzen du. Egite duguna guk zera da, gu txosnetan ibiltzen gara, jaietan ibiltzen gara, eta hori da gure habitat natural hori. Orduan horregatik dizkan zera aurkituko duzu, jaietan ikusten zakezun dana, errebindikazioa, parranda, postasuna, bere arriskuak ere bai. Orduan, eta gero entzuten da musika ere bai, txosnetan entzuten da rock and rolla, entzuten da dantzagarri den musika, reggae, ska, danetarik, eta guk hori izan da gure mamia, guk eman ditugun kontzertu guztietan hori da ikusi izan duguna, hori da jendeak nahi duena eta guri ere gustatzen zaiguna eta horrekin gozatzen dugu, ezta? Orduan horrezagaitik egin dugu, izan da nahiko naturala, ezta? Horrekin kontaktua baldin bazaude, gero erraza da guk gure kantuak egiterakoan hori ingrediente guzti horiek sartzea eta gure formulatxoa edo ateratzea eta izan da nahiko polita eta entretenigarria ere gogoa, bagen euskan zeo lan egiteko gurea da primerako izan. Gire euki dugu laguna egiteko eta disko honetan ere garrantzi handia eta pisu handia daukate kolaboratzaileek, ezta? Euki dugu euskal esenako lujuzko gonbidatu batzuk eta badakizuen ez, ez badakizuen izango dizuegu. Egon dira, enkore taldeko Gurtzi Iza, etorri zen gitar jole bezala solo bat egitera. Peio Reparezo egin genuen, kantatzen ere, Siroka taldeko Mario euki dugu. Izan dira, Sabi Solan euki dugu singelan, Txoko Iluna kantuan kantatzen, eta gero euki dugu ere bai, Zurin ere egon da zen, baina Zurin izan zen 2014ko Mendela Ordeneko kantuan egon zen, Guzizaleak txosnako, konpartzako kantuan. Eta beha euki duguz gainera, ez bakarri roka eta poparen inguru bezik, eta ere euki dugu Txufo Wilson, bilbotarra dena, eta tipoa da nahiko berezia, eta egite ditu elektronika, roka eta beste musik batzuk batzen ditu ere, eta lan benetan txukuna. Eta aukera polita izan da, batez ere lehenengo diske izan da, baina handietatik apurtxuet ikasteko, zeren den modus operandi, ez da zeren egiten lan, zelan egin behar diren gauzak eta nola lortu nahi duzun, ez da, emaitza da azkenean lortu dutena eta izan da oso aberasgarri guretzako eta primerakoa, errepikatzeko modukoa. Martxoaren 3an egingo du hemen ere Kafean Txokian. Eta, festa giroa egingo dugu gure modura, erromeria pizka bat ere egingo dugu, disko aurkeztu, eta gonbidatuak izango ditugu ere bai, gonbidatu bereziak. Ez bakarrik diskoan parte hartu dutenak, baizik eta... Bidean aurkitu ditugun beste batzuk, diskan igual denak parte hartzeko aukeratu ez dut izan, baina lagun batzuk bildu ditugu hor, eta izango da, egun berezia guretzako, gogo handia dago eta gainera egongo da giro ona eta festa, azkenean gurea da, ezta? Nahiz eta gure kantu propioak egin ere, hor daukagu erromeria eta parranda eta hori da garena eta egingo duguna ere aurrean.